Agurtardi ikusle, bideo honetan unibertsitateko irakasleen erretiroaz hitz egingo dizuet. Zuen zalantzak argitzeko intentzioa daukagu eta horrexegatik prestatu dizkizuet 16 diapositiba hauek. Alde neurrian gehiago jakitearren erretiroaz. Nire esperientzia propioa hain zuzen erabili dut horretarako eta ikus dezagun beraz presentazioa. Lehenengo eta behin esan zeuen buruari egin behar zuen lehenbiziko galdera dela hain zuzen ia ze taldeetan zaudeten. Hau da, ia funtzionarioak 2011 baino lehenago kontratatutako funtzionarioak zareten, ala erregimen orokorreko kideak. Ados, eta horretarako, esan bezala, data garrantzitsua, erabat garrantzitsua 2011 urtea da. Horrexegatik, hor ikusten duzuen informazioan, bi talde jarri ditut, klase pasiboak, 2011ko urtarrilaren batean baino lehenagoko kontrataturiko funtzionarioak, eta gero erregimen orokorra, hau da, 2011 urteaz geroztik kontratatutako irakasleak. Bi sistemak nahiko desberdinak dira erretiroa noiz hartu kalkulatzeko momentuan, baita aldez aurretiko erretiroengatiko kitapenak kontutan hartzeko unean ere. Horrexegatik presentazioa bi zatitan, bi ataletan banatu dugu eta lehenbiziko zatian klase pasiboak ikusiko ditugu, funtzionarioak, klase pasiboak, eta horretarako hor jarri dizuet argazkia klase pasiboen bulegoa non dagoen jakin dezazuen. Bilbon dago hartuta eta hor daukazua hain zuzen Ogasuneko eraikina, Espainiar estatuko Ogasuneko eraikina. Klase pasiboen telefonoa daukazue hor, eraikin hori diapositiban agertzen den bezala, plaza eliptikoan dago, Federico Moyua 3. zenbakian, hain zuzen ere, eta bertara joan zaitezkete, zuen zalantzak argitzeko, behin erretiroa hartu eta gero, kontuz. Erretiroa baino lehen doaneko telefonoa daukazu hor, 950-30-50-55, zenbaki horretan bai jarri aldituzuela hain zuzen zuen zalantzak argitzeko eta telefonoz esango dizuete non dagoen irtenbidea edo erantzuna. Nortzuek osatzen dute klase pasiboen taldea? Galdera horri erantzuten saiatuko gara ondorengo segunduetan. Klase pasiboen sistemako sarbidea mantendu zuten irakasle kontratatuak. Araudizko transferentzia baino lehenagokoak hor sartzen dira talde horretan hain zuzen. Aurretik legezko loturak dituzten langileak eta eskuratutako eskubideak dituztenak barne hartzen ditu. Eta ez ditu barne hartzen 2011tik aurrera gizarte segurantzako erregimen orokorrean esklusiboki sartu direnak. Hortaz, klase pasibotan gero eta jende gutxiago egongo da, urteen arabera, jakina, eta aldiz erregimen orokorrean gero eta jende gehiago egongo da, biztan denez. Adina erretiro mota eta funtzionarioen pentsioetan jaso beharreko zenbatekoa. Hori da gaia, orain azalduko dizuedana. Sistema hau, klase pasiboena, 2011ko urtarrilaren lehena baino arinago administrazioan sartu ziren funtzionario titularrei
aplikatzen zaie, unibertsitateko irakaslei. Derrigorrezko erretiro adina, unibertsitateko irakasleentzat derrigorrezko erretiroa, kasu honetan, klase pasiboetan, 70 urterekin izaten da. Egon daitezke salbuespen batzuk, esate baterako, katedraduna izan ezkero eta urte bat gehiago edo 2 urte gehiago lan egiteko eskaria egiten baduzu, agian onartua da eta orduan 2 urte gehiago egon zaitezke unibertsitatean. Baina ohikoa dena hoixe da, 70 urterekin. 70 urte betetzen dituztenean edo adin hori betetzen duten ikasturtearen amaieran erretiratu daitezke. Fiskalak, epaitegietako idazkariek, epaileek, magistratuek eta jabetza erregistratzaileek ere 70 urterekin erretiroa hartzeko aukera dute. Erretiro aurreratua, borondatezkoa. 60 urtetik aurrera borondatezko erretiroa lor daiteke. Baldin eta gutxienez, 30 urteko zerbitzua baldin badago. Hau da, zerbitzu hori egin baduzu estatuan egiaztatu egiten bada eta nahi izan ezkero, 70 urte bete arte itxaron beharrean, 60 urterekin posibila da erretiroa eskatzea. Zenbatikoaren atxikipena edo murrizketa, horren inguruan ezer gutxi esan behar dugu, ze funtzio publikoaren pentsioen erregimenean ez dago adinaren araberako murrizketa koefizienterik, atxikipenik nolabait esateko. Gizarte segurantzako sisteman ez bezala, hemen ekitapenik ez da egiten. Pentsioa kalkulatzeko, irakaslearen zerbitzu urteetan oinarritutako 1% aplikatuz kalkulatzen da, eta horretarako estatu aurrekontu orokorretan urtero ezartzen den parametroa da eta horren arabera egiten da. Orain, erretiroa hartzeko prozedura. Eskaera dagokion erakundeari zuzenduta egon behar da. Unibertsitatea eta ministerioa. 2 erakunde horiek dira hemen sartzen direnak eta hortaz pentsatu unibertsitatean eskatu behar dela, egin behar dela eskaera eta ministerioan. Euskal Herriko Unibertsitateak erretiro prozesuan, tramitazioan lagundu egiten du eta horrezgatik erretoretzara deitzea baino ez daukazue eta berehala emango dizuete informazioa. Beharrezko dokumentazioa zer den zeintzu ziurtagiri presentatu behar dituzuen? Argi dago, zerbitzuen ziurtagiria lehenengo eta behin, lan esperientzia eta pentsio sisteman izen emateko eskaera. Badago, horri alde bat, eskaera egiteko, hori betetzen da eta horrelatxe hasten da prozesua. Epei dagokienez, esan dezagun ohikoa dela prozesua erretiro data aurreikusitakoa baino 3-6 hilabete lehenago hastea ongarria izaten dela. Gogoratu, administrazio berrikuspena eta elegitea aurkezteako aukera dagoela. Hortaz, kontutan hartu hori eta 3 hilabete lehenago hasi pentsatzen nola egin erretiroarena eta kitxo. Laburpena. Funtzio publikoaren pentsioen erregimenak ordainsari arautzailei eta eskuratutako eskubidei lotutako kalkulu bat mantentzen du. Eta 2011tik aurrera erregimen orokorrak pentsioak egindako kotizazio oinarrietara egokitzen ditu.
Hortaz, bi sistema erabat diferenteak dira. Orain arte bat azaldu dugu, eta da hain zuzen funtzionarioena, klase pasiboena, eta laburpen honetan ere, amaieran jarri dizuet aurrez planifikatzeak eta dokumentazioa berrikusteak, trantzizio seguruagoa bermatzen du eta atzerapen administratiboak saihesten ditu. Hortaz, egidazue kasu eta lehenago egin paperak. Eta guain, komplikatuagoa den beste sistemara pasako gara, eta da, hain zuzen, erregimen orokorra, segurantza sozialekoa, 2011-tik aurrera kontratatutako irakaslei dagokiena. Bueno, hemen daukazue, jarri dizuet hain zuzen bilatzailea jakin dezazuen non dagoen segurantza sozialeko bulegoa. Kasu honetan Bilbo jarri dut eta bilatzailea hemen daukazue. Hor segsozial.es horretan kalkuloak egiteko eta bar eta zalantzak argitzeko hor daukazue webgune horretan bilatzailea hor jarri dizuedan zera da Bilbo non dagoen. Bueno, nortzuk daude erregimen orokorrean? Bueno, alde batetik 2011ko urtarrilaren batetik aurrerako funtzionarioak, aldi baterako irakasleak edo interinoak, eta beste ministerio batzuetako eta 2011ko urtarrilaren batetik aurrera kargoa duten irakasleak. Horietxek osatzen dute talde hori, erregimen orokorrekoa. Lege aldaketak izan dira eta kontuz, kasu honetan urtero dago zehozer eta orduan aldatu daitezke lan egin beharreko urte kopurua eta beste gauza batzuk desberdinak izan daitezke urtez urte. Horrexegatik pentsa dezagun hau 2026an egindakoa dela eta orain komenta dezagun hori. Bueno, 2011ko urtarriletik aurrera sistema orokorrean sartutako irakasleek segurantza sozialeko erregimen orokorrean kotizatzen dute. Funtzio publikoaren pentsio erregimenerako sarbidea galduz. Hortaz, horiek ja sistema berri honetara sartuak dira. Erregimen honek kontratatutako irakasleak, irakasle laguntzaileak, irakasle kontratatuak, asoziatuak, eta 2011ko urtarrilaren batean eta ondoren sartu diren funtzionario guztiak barnea hartzen ditu. Erretiro adin estandarra edo ohikoa 2026an, 65 urte, 38 urte eta 3 hilabete edo gehiagoko kotizazioak egin badira. Ados, 66 urte eta 10 hilabete kotizazioak aurreko zenbatekoa baino txikiagoak badira. Borondatezko erretiro aurreratua. Erretiro adin estandarra baino 2 urte lehenago arte baimenduta. Hau da, 63 eta 64 urte eta 10 hilabeterekin. Gutxienez, 35 urteko kotizazioak egin behar dira. Kotizazio horiek 35 urtekoak baldin badituzue, orduan bai egin dezakezue. Segi dezagun, zenbatikoaren atxikipena edo murrizketa. Hau klase pasiboetan ez bezala, eta hemen da segurazki irakasle gehienek ulartzen ez dutena, ze galdetuko dute beren kolkorako, ez da, hau da, zergatik klase pasiboetan ez dago atxekipenik, murrizketarik edo kitapenik, eta hemen bai. Gauzak horrela dira. Klase pasiboetan ez bezala, hileroko koefiziente murriztatzaileak aplikatzen dira hemen, erregimen orokorrean. Koefiziente hauek aldez aurretiko hilabeteetan eta kotizatutako urte kopuru osoaren arabera aldatzen dira. Esaterako, 18 urte eta 6 hilabetez kotizatu baino gutxiago duenarentzat,
34 hilabete lehenago erretiroa hartzeagatiko murrizketa pentsioaren 21%koa izan daiteke kitapena. Beraz, kontu zibili behar dugu eta laster ikusiko dugu taula horren inguruan gehiago sakontzeko. Gainera, ondoriozko pentsio publikoaren gehienezko muga baino handiagoa baldin bada, koefiziente murrizketa muga horri zuzenean aplikatuko zaio trantzizio epe zehatz batekin. Eta guain, ikuste ezagun taula hau, taula luzeagoa da, baina garrantzitsuena jarri dizuet. Hau lortu alduzue, jakina ministerioak ataratako taula delako eta askoz hilabete kopuru gehiagorekin. Erregimen orokorreko langilei egiten zaizkien kitapenak aldez aurretiko erretiroagatik, aurreratuagatik. Langilearen lanaldi osoan zeharko kotizazio denbora daukazue, alde batean, hemen 4 zutabe hauetan, eta gero hemen jakiteko zenbat hilabete lehenago eskatzen duzuen erretiroa, borondatezko erretiroa. Kontura gaitezen, esate baterako, 38 eta erdi urte baino gutxiago edukizkero, eta eskatzen baduzu 2 urte 24 hilabete lehenago erretiroa eskatuzkero, murrizketa oso handia izan daiteke 21%. Holan ulertzen da. Taulan ikusten den bezala, eta profesionalek esaten dutenaren arabera badirudi 6 hilabete lehenago eskatzea ja kitapena ez dela hain handia, 4%, taulan ikusten duzuen bezala, eta are gehiago, 44 eta erdi urte, 44 urte baino gehiago lan egin baduzu eta bar, 3,5%koa bakarrik izan daiteke kitapena. Hortaz, zuek kalkuloak egin behar dituzue, ikusi taula eta pentsatu, aurreratua baldin bada zuen erretiroa, borondatezko erretiroa eskatuzkero, kontu zibili behar duzuela, hain zuzen, taula honi erreparatu beharko diozuelako. Bueno, erregimen orokorra. Erretiro adin zehatza, legezko erretiro adinera iristen zaren urtearen eta zure lan bizitzean zehar kotizatu dituzun urte guzien araberakoa izango da. Unibertsitatea eta aurreko lanak barne, jakina, agian egon zara beste lan batean, ez bakarrik unibertsitatean. Espainiako sistema erreforma mailakatu baten azken fasean dago, erretiroa adin arruntak bide bikoitzeko sistema baten pean funtzionatzen du, eta hor jarri dizuet taula horretan hobeto ulertzeko. Zutabe honetan, hemen ikusten duzuen zutabe honetan, hemen 2026 urtean, baldin eta kotizatu baduzu hainbeste urtez, kasu honetan demagun 38 urte eta 3 hilabete edo gehiago, 74 urterekin hartu alduzu erretiroa. Zure erretiro urtea arrunta ondokoa izango da. Beraz, nik uste dut argi eta garbi ikusten dela 3 zutabetan jarri ditut eta segi dezagun. 38 eta 3 hilabete baino gutxiago baldin badaukazue, hau da kotizatuta, alegia, zuen erretiroa 76 urte eta 10 hilabete. Hori izango da erretiro arrunta. Eta gertatuko den 2027tik aurrera, baldin eta 38 urte eta 6 hilabete edo gehiago kotizatuz gero, 75 urterekin, eta 38 urte eta 6 hilabete baino gutxiago lan egin baduzue,
kasu honetan 67 urterekin hartzen da erretiroa. Segi dezagun, orain ja laburpena. Ikusi ditugu bi sistemak eta aldez aurretiko erretiroaren konparaketa. Erretiro aurreratuaren konparaketa. Zutabe honetan ezaugarriak ditugu, eta hemen klase pasiboak eta gizarte segurantza. Uste dut argi ikusten dela. Gutxienezko adina 60 urterekin ja posiblea da klase pasiboetan eskatzea. Hori bai, horretarako 30 urte eduki behar dituzue kotizatuta. Eta kitapenari dagokionez ez dago. Egindako urteen arabera kobratzen da. Ez dago kitapenik. Aldiz, gizarte segurantzaren sisteman edo erregimen orokorrean ohikoa baino 2 urte lehenago hartu alda gutxienezko adina. 63, 64 urterekin gutxi gora bera. Baina kotizatutako urteak 35 urte izan behar dira, eta kontuz hemen kitapenari dagokionez, hemen bai, egon badago kitapena hilabeteka egindako koefizienteak aplikatzen dira. Hilabeteka aplikatzen dira koefiziente horiek. Eta taulan ikusi ditugunak dira hain zuzen ere. Amaitzen ari gara eta horretarako lehenago tramitazioa eta epeak aipatu behar ditu. Bueno, gizarte segurantzaren unibertsitatearen beraren eta funtzio publikoaren pentsioen erregimenaren bidezko izapidetzeko edo kudeatzeko beharrezkoak diren gauzak 3 dira. Lehenbizikoa izen ematea, zuen hau da agertzea, unibertsitatean eta esan erretiro hartu nahi duzuela. Bigarrena kotizazio denboraren kalkulua egin behar da eta horretarako unibertsitateak berak aterako du orrialde hori. Eta hirugarrena prestazioen eskaera, erretiroa martxan jartzeko abiarazteko. Ohiko administrazio izapidetze denborak, honi dagokionez esan dezagun, asteak edo hilabeteak izan daitezkela ebatzi arte, ebazpena heldu arte. Konplexutasunaren arabera jakina, egon daitezke problemak edo gaizki dauden gauzak. Komeni da eskaera aldez aurretik aurkeztea eta dokumentazio guztia pres edukitzea. Eta hause izan da dana, gogoratu, borrokatu zure eskubideen alde, horretarako langile komisioak dituzue, irakaskuntza, segi gaitzazue gure blogean Euskal Herriko Unibertsitateko informazio osoa jasoz, eta euskeraz eta gaztelaniaz, hor daukazue bloga, hainbat informazioarekin. Beste alde batetik badakizue irakaskuntza izeneko webgunea ere badaukazuela langile komisioen barruan, eta horixe da, ikus dezagun momentu batean web orrialdea, hemen daukazue, hauxe da web orrialdea, unibertsitatean erabiltzen dena, horrexatik, gaztelaniaz eta euskeraz daukazue, hemen klik egin ezkero euskeraz ere topatu alduzue, orain ez nago konektatuta, kasualitatez, ez konektatu eginda, baina berdin da. Eta hause izan da dana, eskerrik asko zuen arretagatik eta gogoratu zuen zerbitzura egongo direla langile komisioetako langileak, hain zuzen, arduradunak, zuen zalantzak argitzeko. Espero dezadan hain zuzen zuek ideia orokor bat edukitzea eta hau lagungarria izatea zera hartzeko hain zuzen
hartzeko erretiroa, zuek nahi duzuenean edo tokatzen zaizuenean. Beste bat arte, agur bero bat.